zabalduko ditugu. Herri, hiri, zer zara? Ni herrikoa. Herri? Eta gustatzen zaite. Herri, asko kejatzen da jendea, kalean ikusita denek ezagutzen zaituzte. Nik hori gozatzen dute. Apa, gaixo, erarte. Esango nuke osagarriak diela, tarteka hiri baten holan galdu. Josu Iban? Baina bizi herrian, Ni bai. Ni bizi hirian be bai. Dinot, humoraren arabera. Josu zer zara? Ni herrikoa, bai. Herrizale. Hombre, Ondo. herrikoa. Hori jokoa. Hori jokoa. Baita gauza bera. Iban zu? Ni herrikoa. Bai, Baina irira hueltatxue aldanin. Bai, irizen be gustora goten gara. Hombre, honena da, etxeak bitan izatea. Claro. Eta itxasontzitsu bet. Baita, Bosgarren saioa, mutilek, Miluzen gustora be bai. Herri, hiri eta Miluzen guztien errepubliko honetan gustora, 905 euro zuen markagailuan. Labostetan zer? Zer dinoie, ikasliek eta? Ondo, posi. Arro. Arro. Josu eta Iban etorri eta langa oso goian jarri dute. Oso. Hau pasuek ikasle lanari ametek agur bat, eta lasai egoteko ondino irakasleek jarraitzen dutela. Ongi etorri gaur be, Ikasle diote, ez da dezela hueltatu. Lasai. Euskara eta biologia manga bere pasako garata. Maialan eta Iora, herrizaleak. baitare. Bai, ez da? Biak aizpak, biak asteasun jaioak, kasualidadea batzutan, zer den bizitza, ez da? Bidania goiat zingurura, eta enpresa berean lanean gainera, administrazio kontuak eta aipatu ditugu, non? Amezketan. Amezketan eta non? Ogi berrin. Ogi berrin aritzen zarete? Ogia egin da egin. Guk saldu eta saldu. Ogia kudeatu ez da, kontuak eta hori guztiak. Asko famatzen dira, ogi berriko ogia eta kontuak ere oso ona direla denak. Zuen bauzue, horrela barra gustokoena edo? Txapata. Txapata, bera hobena, bai. Zen mota gehiago egiten dira, ja, zerbait galdetzearen, Nik ametza. Ametza. Ametza, hori da, ogi mota bat. Ametza, bueno, probatuko dugu. Ez, ogi Zerealak edo, normalak. Bai. Oso ondo. Baina hola zapore karakteristikoa dauka, bai. Dinot, nahi bauzue ekarri pizka bat, Ogi zalik danuk, ez da? Buah. Hemen herri hiri gabiz, bai, ogi zaliek danuk. Txatxaetxeko, omarru! Txatxatzeko! Txatxatzeko eta unte gero. Txatxatzeko, bueno, animo ebigote. Ondarru esan eta ondarrutik. Bueno, beste txalo bero, bueno. Ze kasualitate hemen, supporterrak badako zuien, leku ederret izan oziaritz gauzetien moduen. Bai, herri hiri galdetu barik, ondarru, nedertu. Aritz lan animatu zarien? Ba, torri ginen ondala 12 urte, torri ginen bebai, kike guanin, eta... Aburren, esan du nostalgia tono batekin, ez da? Garai honetan etorri ginen, sentitzen dut, digote. Joseba, kuadrilekuek? Bai, ixe bez. Orduen eta orain? Urte bete geunkan takaunetik, batea, ez? Urte bete, Ze derra. Bizitzozu batera, irakasle zabiltz. Bai. Aritz, non? Azpeitxin, urolan. Arraunlari oia? Bai. Ru, ondarrun? Barru, bai. Ondo. Estela. Euskaltegizen lanien, Joseba? Bai euskaltegizan. Bai? Bai. Segulakoa. Ze irratik kuñak eta. Ederto, Aritz, Joseba, behia suerti dagoen Miluzen, eskerrik asko, zortzierren. Hala da, beti, no, gogoratu gora, kuña errepasatuko dugu, lasai. Bai, ingo, bai. Bitartean, Miluze aztera doa. Horren beste herri eta gero, hiriak ditut zuentzat Euskal Herriko. Hiriekin egingo dugu, lehenengo jolasa. Donostia, Bilbo, Gasteiz, Iruña, Maule, Baiona. Bat aukeratzekotan? Donosti, ederra. Iban? Bilbo. No puede Bilbo igual, Iruña ere sekulakoa. Bitu, danak, esan gu bakotxak berana, ez da? Gasteiz igual... Ez broma, Gasteiz ere. Denak, Baiona ere, Maule. Josu, hasiko gara? Guazen, denpora. Ene, hau kaskarin pila. Baiona. Donostia. Jarri Eraztunen Jauna filma eta bertan aurkituko duzu. Baionan. Bilbo, pertsonaia bat hau. Zein ondo pasa genuen Bilintzen eta Nikolasaren eskontzan? Iruña. Donostiarrak. Aturri baian sartu gara eta korronteak onaino ekarri gaitu. Maule. Baiona Aturrin. Udako jaien agendan hiriburu hau da beti aurrena. Baiona. Iruñean. Luis Labadotekin hitz egin beharko duzu bertako alkate izateko. Baiona. Maule, Gabonetako afarian tuterarekin eta burgirekin eseriko da. Iruña. Maule, ostegunean karra elejalderekin egin dut itzordua. Bere irian, Gasteizen. Esan duzu, herrizaleak zaretela nabaritu da. Nola bait? Punturik bat ere, lehenbiziko honetan.
Lastima, hau ez da, bueno, lehenbizikoz pasada, beraz, zorionak! Ia gertatzen den, Maialen Aiora, aukeratzekotan, hiriburutxuren bat? Donosti. Donosti zale. Bai. Ondo, venga, sorte bengoazen, Maialen, denpora. Dotore jantzteko, abarketa eta espartin bilagoaz, Bilbon. Maulera. Zimurrik ez duen arren, arrotxapea da bertako auzorik zaharrena. Iruña. Irenek Bonet museora gonbidatu nau. Baionan. Puntarik ez duen arren, zorrotza deituriko auzo bat aurkituko duzu. Bilbon. San Saturnino esan eta bertakoak erotu egingo dituzu. Gasteiz. Iruña. Heraklio Fournier, zer diozu? Mus. Maule. Gasteiz. Maria Cristina erreginak argi izan zuen beti uda non pasa. Donosti. Maria Andreak zuriz margotzea dute zaletasun. Gasteiz. Arabian Bambaluma izenez Bilbo. ezagutzen dute. Iruña. Ahi denak ere zira sartu baina, bosteko, berrogeita hamar puntu. Aritz, Joseba, bueno, hiriburu zoragarriak Euskal Herrian aukeratzekotan bat, Ni Bilbo. Bilbo zale, Joseba nuru bai. Bilbon jasuna, orduan Bilbo esan birre. Ondo? Eta Bilbo edo Ondarru? Ondarru. Aritz, Ni Gasteizen ikasi eta hori hasi. Gasteizen oso girona hau, Bai. Ikasteko batez ere. Guazen bikote, Aritz, denpora. Joan Galiziara eta horrelako beste bat aurkituko duzu. Baiona. Hau bezain jauregi euskaldunik ez dago inguruan. Bilbo. Ez da matematikako liburua, baina errobi aurki daiteke bertan. Baionan. Marijaia azaroan non eskutatzen den inork ez daki. Bilbo. Antiguo eta egia ez daude Donibane Garazin. Donosti. Mary Poppinsek erakutsi zien aterkian nola ireki. Gasteiz. Saio Alkaizak bertso eskola bat emango dit. Iruña. Eta bihar, Ane Picassak marrasten erakutsiko dit. Donosti. Bilbotarra. Kolore guztien artean berdea aukeratuko luke zalantzarik gabe. Iruña. Gasteizek, Ring Capital. Ondo, bereziki fin, zazpi zuzen erantzun da, zera, 70 puntu. Nakonak. Isil orain, horitxo, gozen ba, Maira, Paiosu, Iban bestaldean, markagailua utxik momentuz. Lauak asmatu behar ditugu, demora. Nintzio kasita. Mali bat, harin dabilena, lurretik, armi-arma, Ez? salto egiten dau, kangurua. Saldizu, igo, saldia, Venga, bero. salduna. Ale. No. Gidatu, gida baimena, ibilgailua, kotxea, kamioia, handiagoa, trailerra. Bale? Ia marrazten. Sagar bat, Bai? sagardoa. Ez. Ez dakit zer sartu egiten da, piztina, ez dakit. Sagarra bai? Sagardoa ez? Upela. Ez da ere. Ondo, zer da hori? Beste bat, beste panela, pintzela. Bale. Zer da hori, Iban? Paleta. Bai? Bai! Paleta bat. Paleta. Bai. Konpotie, sagar konpotie bestie. Bai. Kontrakoak bezen beste aldeko dituen postrea. Ni aldekoa, Ni kontra. Bai? Ja, Tira. konpotie. Irurogei! Maialen aioratzuen konpotazaleak. Ez. Ni bai. Jo, ikusten? Kontrakoak eta aldekoak. Bate edo beste. Maialen hartu lekua, ezta? Bera joaten baita normalean, 50 puntutxo dauzkagu. Bai. Ea gehiago lortze ditugun. Hortxe, lau kontzeptuak, denbora. Telebistan, ikusteko, zer da bi? Arbela? Ez. Ikusi. Mimika? Borratu? Zertan ari da, Aiora? Trapua garbitu hautsaken du, persiana Bale. garbitzailea ikusi ispilu bat, kristala, miradoria. Bai. Kristala, ispilua, kristala garbitu. Bai. Bai. Trapua, bai, esan du, segi. Baina, osatu.
Kristala garbitu. Kristala garbitu. Nok. Nork, garbitzailea, kristal garbitzailea. Bai. Ilia, tintia, rizua, rulua, tirabuzoia, ondulatu, Bai. moldeatua, ondulatua, rizua, tirabuzoia, plantxak. Bai! Bale? Marrazen, hasiko gara. Eta hau? Zer da ora? Liburu bat gutuna, postala. Zer da bai. Kuadernua. Zer da bai. Hori hobeto. Mapa, zer da bai. Mapa bat, Bai, ora. eskuizkribu bat, zer da bai. Bai. Venga, bero. Eskuizkribu bat, nota bat, mezu bat, postal bat, zer da? Pergamino bat. Pergamino bat. Bai. Pergaminoa, bai. Kristal garbitzailea. Alako batean. Bai. Lehioaren bestaldean topatu dugu, kostatzaigu, baina... Ondo, plantxape bai, nik plantxekaz, honek. Txirikilo danak plantxek, Ederto, 2,40. Gaba. Aritz eta Joseba, bien artean, imintzioka famau. Famau ez da, Bai. Zalantzari gabe. Hartu lekua. Eta erakutsi, bueno, bikotekideari, eta zure herrikidei, publikoari, famau, bazazela. Denpori. Sakatu, Hori da? Marrazen, hasiko gara? Pertsona bat, aurpexe, lori... Zerdari. Hostia, txarrixe. Bai. Hori bai. Barkatu. Lasai. Aiorak esaten du, askotan. Kaja bat, bimbo... A ver, segi zu, Ogi txigortua? Ez. Ez, txigortzailea. Aldatu. Diru, asko, aberatza. Bale. Zora garri. Jan, mikatza, garratza, olako zer. Gozu, bestelako bata. Bero. Gatza, mikatza, jo, nik hau jakin bilot, Gazixe, mingotxa. Ez. Ez. Kontu za hori, Aritz? Ez da izer zabizen etxen. Gorkorra bukabiz. Gozu? Jateko asko. Zer da, lengu, baloi. Bizikleti? Bai, baina ez dakit. Erruberi. Zanitxu. Goma. Talen hasi da borratzeko goma. Marrazen. Koleta txuet eta goma Bai. bat. Eta garratza mingotxa gazia denak aipatu Dastamena ditugu. zan, guztue. Dastamena, horregatik orokorra Claro, edo bai. keinua hori zen. Tira. Ondo, 2,40, oso ondo. Venga. Izaskutuak. Bueno, aldiek, markagailuetan. Joseiban alegindu egin beharko zarete. Bale, nortu maira. Neu. Hau baiban. Badakizu ez erregin, azkar, txukun, garbi. Hau pasuek, denpora. Hanketan, Zapatak, sinonima, zapatiak, beste bat, playerak, orokorragoa, oinetakoak, Bale. kotxeari, gasoila, bestea, diesela, bestea, gasolina, Bale. pasatu, igaro, hautsa, erratza, bestea, trapua, lurretik, fregona, hautsa, mopa, Bai. Ikain. ikasgaia, biologia, Marta, filosofia, besapetik, ilea, ura, izertia, Bale. Au. garbia, zikina. Bale. Oso ondo. Hori bai dara pila giartzi, ederto. Puntua behar zirela eta oso bizkor, Josu zu hitzak botatzen ere, zikina, bai? Puntuak ere oso bizkor. 60? Ez. Bai. 6? 200? 120? 120. 120? Hori da. Bale, mutilek itxe gora bere egin dute egitekoa. Bai. Aurri hartu, neskakia gertatzen den, guazen. Maialen, konzentrazioa, eta ia konzentratuta, ariketa txukuna egiten dugun. Hau pasuek, denpara. Bidanin, eskola, politika, bildu, tokia, udaletxea, Oso ondo. paso.
Eguraldia, Eguzkia. generala, Ez dakit, ostadarra. aldaketa, Paso. Paso. elizan, Kanpaiak. ikasgaia, Dotrina. Bikain. beroa, Hotza. ondoan, Erua, ondoan. Kalefazioa. Erroan dago. Bai, ondoa. gorputzean, Bihotza. gerrian, Zinturoia. puskatu, Ez dakit. Ondo, Maialen. Ondo. Aldaka. aldaka. Gerrikoan geratu gara, hortik barruxerago. Tira, udaletxea, doktrina bera ere, etzen bat ere errazata. Bi, sartu dira, 40 puntu bera. Opa. Aritz eta Joseba, abiatzeko oso ondo dau. 110 puntu izatia, ia zama lortze ditugu. Ia, mantenute. Nor duen? Neu, Joseba, hartu leku mesedez. bingo ba. Eta ondo, sinonimiko eta erruek eta erabili barik. Venga, konzentratuta bebai. Guazten denpora. Esangot. Globu, Egan. hasi, Elioa. bota, Putz. aditza, Puztu. Bale. Arkaitza, Arria. zinean, Filma. jan, Palomitak. Berbari batua behar parkatu. Krispetak. Bai. Vale. Zaldupen, Eskola. igeri, Igari ezin Polideportibo. dezan. ama. Ondo. Ondo, Joseba. Bai, ondo, Joseba, gauza asko aldi berean prozesatzen hasita. Igeri Bai. lekua baitzen igeri esan dugu. Baina aurreko hiruak, bikain. Baina, 60 puntu. Bale, oso ondo. Tribonen berbetara goaz eta aurretik markagailuak ikusiko ditugu. 180 puntu. Bilduta Josu eta Iban. 120 Maialenek eta Idorak. 170 Aritzak eta Joseba. Bortxe, guzti erabakitzeko. Lehenengo taula. Josu, zeu izango zara lehena, erantzuten. Adidanok, erreboterik edo badau. Venga, sorton, Josu, denpora. Konjurua. Araoa. Kexatu. Paratu. Konjurua. Araua. Kexatu. Erosta jo. Inbidia. Bekaitza. Aurpegi txarra, gatikan. Begiepela. Landaretza aberatzeko tokia. Saldua. Jarri. Paratu. Oso gizena. Bilgila. Haupa, Iban. Pentsa, iritsi zen egunean, nola larritzen zen mutila, eta orain ze templerekin. Taula guztia osatuta, 100 puntu! Erreboti ikusi beharko da, eh? Baita ere, horretik ere larritukoa. Maialen eta Iora, ia usten diogun, neskak, benga konzentratuta, eh? Guazen Maialen, denpora. Eskutatu. muzindu, Eskutatu. Ostondu. Arrokeria. Furfuria. Igarkizuna, asmakizuna. Mandrana. Aritz. Eskutatu. Ostondu. Arrokeria. Furfuria. Igarkizuna, asmakizuna. Pipitika. Aserretu. Muzindu. Lainoa, Bermion. Murmoia. Bufanda luzaiden. Mandrana. Eskutatu. Ostondu, Arrokeria. furfuria. Igarkizuna, asmakizuna. Pipitika. Bai, sailkapena bermatzeko azken hitza falta. Ondo aritz. Ondo aritz. Ondo. Eta Joseba erregoten ere bai, bi zuzen eratzun da 20 puntu. Eta hirugarren taula, aritz. Joseba, zeuk erantzuten. Lehenengoak, guazen aritz, denpora. Artega, urduria, arratian. Txaranbila. Artega, urduria, arratian. Aztala. Josu? Artega, urduria, arratian. Oldea. Artega, urduria, arratian. Astala. Helen? Artega, urduria, arratian. zurkatza,
Artega Urduria arratian. Txipristina. Urbil. Urre. Orpoa. Txaramila. Aritz. Artega Urduria arratian. Txipristina. Urbil. Urre. Orpoa. Aztala. Beldur handia Eibarren. Zurkatxa. Ondo. Aztala, hori zen gakoitza. 3. Aritz, oso ondo, 30 puntu. Markagailuak 280 puntu bildu dituzte Orio, Gernikan, Josuk eta Ibanek. Maialenek eta Iorak 130. Ondarrun, Aritzak eta Joseba 220. Maialen, Aiora. Amorro puntu bat ere bai, ez da? Bai. Baina, ia, perspektiba galtzea ere hori ez da komeni. Iritsi ginen eta lehenbiziko saioan helburua zen, bueno, etxean umeek eta lotxarin pasa ez ezaten aurrera egitea. Lau saio egin dituzte. Oso ondo. Egia da, sokatiretan eta beti atzera geratu garela, finalera iritsi eta dirurik irabazteko gerarik izan. Baina, bueno, oso ondo pasa deu. Gustoa. Etxien, gozatzen egon diadana seguru. Gu hemen zuekaz ez dakizu ezen bat. Maialen Aiora, lehiakide zoragarriak izan zari. Oso fanak, Galdetu ondokueri zema gozatu du zuekaz, ezta? Bai. Eta, bueno, behintzete afaritxu betan unartu. Bai. Maialen Aiora, ze ondo etorri zariela? Bai. Eskerrik asko bihatze, esan pasuen! Aurrera egin aurretik, geldialditxo bat Bilbon, begira, hiriak aipatu dituguta. Bitu zondo. Zazpiki bat, iragarki bat bertatik, ez dakit ezaguna zaizuen Fanta, edaria. Bai. Fanta iragarki bat. Eta honela dio testuak. Zure amaiketak Fanta sandia eskatzen du. Eta hortxe argazkian ere ikusten da, emakume bat, ez da? Eta dirudi emakumeak berak falta diren 3 letrak irentzi dituela. Oak! Kontrako ezarri dihoaten zio, barrez ari da. Zure amaiketak, oak, noski, ala behartzuen testua, baina zure amaiketak, igual da, kontzeptu berri bat. Ez dakik guzti hor dutan, baina Fanta batekin. Amaiketakorako, dena den. Twitterretik bidali digu, Koldo Rodríguez bengoak, entzun, Fanta sandia dau? Ja. Ze fantasia. Fantasia, txalo bero da. Fanta sandia. Zeretik hasiko gara? Zelan gabiltz? Ondo. Josiban, ondo? Aritz Joseba, zelan gabiltz? Ondo. Ederto, zerotik hasiko gara puntuak biltzen orain, 2. fasea sailkatuta, hau pasuek. Definizioak. Amaiketak, aipatu dugu, amaika? Ez ez amaika. Bueno. Bederatzi? Venga. Ia, demora. Mexikon ordaintzeko beharko duzu? Amaika, ja. Mexikon ordaintzeko, moneta? Probatu? Zakit. Pesoa. Pitzetako espezia ohikoenetako bat. Oreganoa. Hori bai. Balaza gurpila gelditzeko erabiltzen den mekanismoa. Balaza beste modu batera. Josu. Balaza da... Zaten zaio, galga. Klaksona erabiltzen zuen euskal paiazoa. Txirripon. Bai, zinbestekoa. Abokatuak barkatu lekukoari egiten dio. Epai ez. Defentsa. Ez. Abokatuak lekukoari. Non zeunden? Jode. Itauna galdera. Ondo, apurtuen laino zute. Langa oso goia jarri dugu zer izan du nire. Bi, zer da, Hori da. Venga, zer, 20 puntu, hau pasuek, venga. Aritz, Joseba, zuek esango dizut orduan. Ukiru. 3 ezetz. Bai. Amaika. Amaika? Amaika. Guazen, demora. Ospakizun baten zatien berri ematen duen izkribua. Joseba, Egitaragua oso ondo. Gauza batek beste baten aldean duen desberdintasun nabarmena. Kontrastea. Bikain. Freskotasuna galdu duen landarea. Goibela. Oso antzekoa. Gibela. Ez? Nola dago? Ja, galduta. Zimela, esaten zaio horri. Idatzietako esaldi bloke bakoitza. Paragrafoa. Bai. Indautxu auzoa duen hiria. Bilbo. Zara Bilbo kantatzen duen abeslaria. Ari. Bai.
Gariarekin egiten den oinarrizko jakia. Ogia. Bikain, ogiaren alde banatako muturra. Bai, koskorra, ondo. Egoskorra bazara, nekez emango duzuna. Amore. Amore, esfera erdiaren forma duen ganga. Kupula. Bai, eta krustazeo baten arnasa organoa. Frantzia? Ondo? Ez zenete egin, beratzi. Largo mar puntu. Ondo. Kupula, usta duzait, Esfera erdiaren forma duen ganga. Hau da, ganga, hau. Hori baian bain. Bai, hori. Hau da, ganga, baian bain. Eroglifikoak. Joseba gaur atzetik gabiltz, atzetik aurrera, programa zuen zier. Asmatukuz? Zaiatuko, Venga, guazen, lehenengo eroglifikoa, adidanok, denpora. Norena da letra hori? X, lambda, Dorre, dorre, na. dorre. Salvadorrena. Vale. Oso ondo. Albaka da. Albaaka. Atzeko aldiez, ez dugu behar, alba, bai? Salva, dorre, na. Sodioren ikur kimikoa, oso ondo? Lehen oregano agertu da, albaka ere ezinbesteko bat. Pizza. Oso ondo. Bai? Lasaitzen ja? Ja, Venga, bigarrena, denpora. Nire landare gustukoena da. Ahondo... Antzeko? Badera entzuna ez datik? Aún, Nire landare gustukoena da. itzal, Zelako da? okerra. Eta bestie? Zuzena. Venga. Asuna. Ez? Zuzena bai? Azuzena. Okerra eta azuzena. Eta azuzena. Nahi genuen? Azuzena kosa politxeti, ez? No, ez da... Azuzena tiez holan handizek, erremuetan dauzen handizenak, usein osona rekoienak, harin ustel duten diez, harin simel duten diez. Bai, ze gustokoena asuna bada. Ja. Zabiltza derkia. Azuzena oso politxek. Erramo bat eukin egonik azuzena oso politxekaz. Apuntatuta. Hirugarren eroglifikoa, guazen denpora. Musika eskolan irakasten dute. Bai. Txala, parta. Bale. Hori bai. Txapa bat eta lata bat genituen eta fila baka banatuta. Txa, lehenengo partie txapiena. La, lehenengo partie latana. Txa, la, parta. Jakun, markada joan, 60 puntu, ondo. Ondo. Hori zuto Joseba, eroglifiko zer, segun lagunek? Bueno, batzuk bai, beste batzuk bai, beste batzuk ez. Etxeta mentxe. Bizitzan moduen, batzuk bai, beste batzuk ez. Ionek, zer dinoien, guazen denpara. Taberna hori beti dago. Ekita. Igandeak. Ez. Gain. Bale? Gainezka. Bale, oso ondo. Oso ondo. Gain. Eta ez egindako ka hori, gainezka. Bale? Ondarrun, zein da taberna hori? Beti gainezka dagoena. Laun artea, bai. Laun artea? Bai. Zuek joden... Zuek horrein igaztea zarete. Zuek kanpoti begira, azko gota. Batzuk egoten die, Bai? Agutakoak? Baina, bueno, nik ez dut izan. Kontuz. Ze tensioa batean hemen. Bigarren eroglifikoa, denpora. Zer ikasi duzu? Zu... Ez? Bestera batera. Ez da zu. Zer da? Gar. Bale, eskana. Ez? Etxien daku, zer da? Butanu... Ez? Bestera batera? Segi irakurtzen? Butanoma... Ez? Segi irakurtzen? Gaza zen. Gaza, bai, klar. Gastrono. Tronuari, hogaitxik aldatuta. Gastrono, eta mamiari makenduta, mia, gastronomia. Batzuk bai, beste batzuk ez. Eta gero ya, bitrozeramikak ere minan dia induela, ja. Gaza zegoenek ere gogoratu, ez? Hirugarren eroglifikoa, hau pastuek, denpora. Baratzean ikusi dut. Ziza... Bale? Ziza... Barea... Zizarea. Ai, ondo? Ziza horia. Horia kenduta, ziza. Eta barea, barik ez du bihar. Barearekin, dearekin geratuko gara, beraz, zizarea, ondo? Abisatu duzuela baina, 3tik 2, Da txarto. 60 puntu! Eta erne denok orain, Mihiluzeko eskua, gurean da eta, Mihiluzeko eskua bi esaldi, sekretupean, ezkutuan, eta zuek, induzketa lanetan, esaldi horiek askatzen arituko zarete.
Puntuak ditugu banatzeko, erantzunon bakoitzeko 10, eta aratona ibiliko denez txanda eta eskua, adi, osatzen duenak eta esaldia askatzen duenak, komodina, eskuratuko dugu. Ezinbesteko gero, sokatiran, Josu Iban, lehenbizikoa zuena da, hauxe esaldia, eta enuntziatua, hau esan da, zoragarri geratuko zara. Hau esan da, zoragarri geratuko zara. Askatuta ere bai, seguru. Lehenengo 3 ikurrak piztu dira. Ia ba, Josu Iban, norena da B klasekoa kantua Idoia Surmendi Olaia Intziarte? Idoia Surmendi. Ez, Olaia Intziarte. Errebotea, Aritz Joseba, norena da Lau Haizetara kantua, Imanol, Mikel Laboa. Manol. Lau Haizetara, osondo. Ele, izki agertu da, Eta esaldiko eskua? ele guztiak. Eskua zuena da orain, Aritz Joseba. Piztu dira beste batzuk. Zein da Gambiako hiriburua, Banjul edo Serekunda? Banjul. Zuzen? Piztutako ikurren atzian R letra. Ari gara pixkanaka, hurrengo erronda. Beste 3 ikur. Zein ez izen zuen Estitxu Robles Arangiz abeslariak Lapurdiko Xoria edo Beskoitzeko Urretxindorra? Eskoitzeko urretxindorra. Zuzena da. Zuez zineten bai, Eskua, zuenean dago. Ebokala. Eta ari gara pixkanaka. Errondetan aurrera egiten. Hau esan da zoragarri geratuko zara. Enuntziatua argi izan. Aurrera, ikote? Ia ba. Bakarra. Zein da bidasoan gora igotzen den arraina? Izokina edo legatza? Zokina. Bai. G letra. Geroz eta gertuago. Hitz baten aseran gainera. 5. errondara salto? Salto, bai. Ia. Vale. Zeinek ditu biztanle gehiago Miarritzek edo Sopelak? Lau segundo. Sopela. Errebotea, Josu Iban, zuentzat. Bi hauen artean, zeinek ditu biztanle gehiago, Baigorri edo Herriberri? Baigorrik. Ara, bueltan, Aritz Joseba, zuena da eskua berriz ere. 6. erronda. Zenbat tximino espezie daude munduan? 705 edo 520? 520. Errebotea beraz, Josu Iban, non bizi da tximino espezieen herena Latinoamerikan edo Asian? Latinoamerika. Hori bai? Bokalak agertuko dira. O, kasu honetan. Lana, bueno, errazten ari da pixkanaka, induzketa lan hori. Alegia, Jarraitu. 6 egingo dugu, bikote? Gozen ba. Beste pare bat argitu dira. Zein urtetan estreinatu zen Urte berri on amona filma? 2011, 2008? 2011. Bai horixe. D. Hau esan da, zoragarri geratuko zara. Hori da enuntziatua. Askatu nahi duzu, Ez. Aurrera ba. Zenbat Michelin izar ditu Donostiako Amelia jatetxeak? 2 edo bat? Bat. Ez, errebote eta letra asko jokoan, Aritz Joseba. Zenbat Michelin izar ditu Eneko Atxaren Azurmendik? 2 edo 3? 3. Bai. Bokalak I. I guztiak esaldikoak agertu dira. 8. erronda. Pasa berri dugun hause. Beste 2 erronda besterik ez dira geratzen. Denak ere erne pantailari zo. Hau esan da zoragarri geratuko zara. Horixe enuntziatua. Aritz Joseba, askatu nahi duzu, Momentuz ez da, gero. Ez. Aurrera beraz. 2 hauetatik zein da Picassoren lana? Carlos Laugarrenaren familia edo Aviñongo andereñoak? Carlos Laugarrenaren zera. Ba ez. Ba ez, hori da. Josu Iban, zuentzat errebotea, norena da gau izartxua kuadroa, Van Gogh edo Manet? Van Goghena. Bai. Zetak. Bai. Eta Agertu aukera dira. polita orain, esaldi askatzeko, saiatu nahi duzu, Bai. Ia ba. Dabilen harriari esaio goroldiorik lotzen. Zuzena da? Bai, horixe! Oso ondo! Ondo, komodina. Josu eta Iban, oso
Zoragarri, zuenetik abiatu baita zuena zen eskua, eta zuek lortu zuen komodina. Aritz Joseba, ia, bigarren aukera bat ere badukagu. Hauxe zuen eskua, hauxe zuen esaldia. Eta enuntziatua, agurretan, askotan esaten dugu... Zer, hortxe ezkutatuta daukaguna. Az gaitezen ba lanean. Aritz Joseba, bi mendi hauetatik zein da garaiena, Anboto edo Aizkorri? Anboto? Ez, errebotea, Josu Iban. Bi eraikin hauen artean zein da garaiena, Atotxako dorrea edo Bekeko dorrea? Bekeko dorrea. Zuzen, hori bai. Ba, lehenengo letrak, esaldi honetan, N hauek izango dira. Ikur gehiago. Beste hiru. Josu Iban, bi hauetatik zein da Kirmen Uriberen lana, bitartean heldu eskutik edo aingurak erreketan? Bitartean heldu eskutik. Bai. T. Urrengo errondara salto. Zenbat urtekoa da bizi itxaropena Txaden? 54 edo 60? 60. Ez! Aritz Joseba, errebotea zuentzat. Zenbat urtekoa da bizi itxaropena Japonian 82 edo 85? 85. Hori da. Ikain. E. Bokalak, esaldiko guztiak jarri ditugu ja. Agurretan askotan esaten dugu. Bide batez, esaera zar bat da. Lagungarria izan daitekeelakoan hori. Urrengo errondara salto. Beste bi. Zein artistak egin zuen EHUren logoa, Oteizak edo Txilidak? Eizak. Ez? Engainatea baina urte bixi guzti. Zerbitzen dugu? Josu Iban. Eduardo Txillida Realeko jokalaria izan zen, baina zein postutan jokatzen zuen, aurrelaria edo atezaina zen? Esaina. Hori bai. R. Zuena da eskua, Josu Iban. Ari zarete, pixkanaka, puntuak irabazten, aurrera ingo dugu. Bai. Zein herrialdetan dago Merapi sumendia, Filipinetan, Indonesian? Indonesia. Oso ondo, munduko arriskutsuenetako bat. O. Laugarren erronda, barkatu bosgarrena egin berritan. Seigarrenera salto, bikote. Jarraitu. Ia. Zenbat kilometroko ibilbidea du Urederra ibaiak, 18 edo 22? 18. Zuzen? G. Laguntzen du, irakurtzen hasteko. Gogoan izanea, agurretan askotan esaten dugu. Esaera zarba da gainera. Aritz eta Joseba hormetatik igotzen. Bai, asmatzeko desia zen, eskua behar, horretarako, eskua Josuk eta Ibanek duten, biak erne, eta lanean erabat, aurrera ingo dugu bikote, askatu nahi duzue? Bai, askatu nahi dugu. Askatu nahi duzue? Ia ba, ozen, garbi mesedez? Gaizki esanak barkatu eta ondo esanak gogoan hartu. Zuzena ote da? Hori ere zuzena da! Bai, horixe! Bigarren komodina joventzat, oso ondo. Aritzek eta Josebak segituan ikusi dute, bai, zuzena da, zalantzari gabe. Eta nola kontuak sokatirara bidean. Josu Iban, 160 puntuta bi komodin. Aritz eta Joseba, 210 puntu. Ba, bi komodineko aldean gaur be, puntuetan alde txikiak iesartatzen den sokatirara goaz. Josu Iban, erantzuten zeu ekasi, baina esan dakoa, bi komodinoien abantaila. Hasiko gara? Bai. Guazen, denpora. Homo sapiensekin batera, batez ere, zein gizaki bizi izan ziren Europan? Neandertalak. Oso ondo. Aritz, Joseba, guazen. Bizkaiaren eta zein beste probintziaren artean dago Anboto mendia. Araba. Bai? Josu Iban, denpora. Bizkaiko zein herritan dago Butroe gaztelua. Mungian. Gatikan, nola deitzen zaie Kataluniako landetxe tradizionalei? Paso. Masiak, zein hilabetetan hasiko da Gasteizko jazz jaialdia? Uztailean. Bai. 26 puntu. Joan dira, Aritz eta Josebaren markagailura eutxi puntu egin. Aritz, Joseba, denpora. Itoitzen abestiaren arabera, zu nora begira zaude? Eta zu? Gora.
Goruntz, Goruntz bale? begira. Bai. Eta zu goruntz begira. Josiban denpora. Zein kiroletan aritzeagatik da aitzindaria Garbina Etxeberria? Komodina. Futbolean. Bietako bat, erabilita. Errenta polita hartuta aritzeta Joseba. Komodini gabe. Erantzun beraz, zuzen aldela. Guazen denpora. Norekin egiten du dantzat John Travoltak Pulp Fiction filmean? Mazurman. Bai. Josu Iban, denpora. Zein sektoretan dago basogintza? Lehenengoa. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein kiroletako proba da Pierra Menta? Harri jasotzea. Eskia, zein zenbakerekin jokatzen du Juri Bertxitzek? 17. Oso ondo. Hor argi ez da, futbol gintza kontuak. Bera, Dara matzan, bai. Joseba segituen esan du. Aritz, hoirea duk. Sonda asmatuta, 57 segundo. Josu Iban atzetik, baina beste komodin baten jabe. Guazen denpora. Europako zein eritan ikus daiteke azken afari margolana? Parisen. Milanen. Nola esaten zaio gasa likido bihurtzeari? Kondentsatzea. Bai, kondentsazioa. Aritz, Joseba, denpora. Non hitz egiten dute Ninorska? Finlandian. Norvegian. Marrazki bizidunetako zein animalia da Milo? Txakurra. Katua. Zein kiroletako liga da NFL-a? Futbol Ameriketa, futbol Bai, Amerikarra. Amerikar futbola. 54 puntu, kasu honetan, markagailuak berdintzera, Josu eta Ibanen aldera joan direnak, 33 segundo eta komodina. Josu Iban, denpora. Zein dantza konpainiak sortu du Etorain Zer ikuskizuna? Ukaia. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein kolore nagusitzen da Brasilgo banderan? Berdea. Bai. Josu Iban, denpora. Zein anaiak filmatu zuten historiako lehen filma? Komodina. Lumière, anaiek. Erabilita, bigarna ere, aukera guztiak agortu ditugu. Zegin ezala, orain denborak noski. Aritz Joseba, animo. Guazen denpora. Lerinen bazaude, zein probintziatan zaude? Nafarroan. Bai. Josu Iban, denpora. Alemaniako zein filosofok idatzi zuen super gizakiari buruz? Schopenhauer. Friedrich Nietzsche izan zen. Zein herrialdetan antolatu ziren lehen Olinpiar Jokoak? Grezian. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein da Ana Arzuaga musikariaren izen artistikoa? Ana Mursergo. Berde Prato. Kartografoa bazara zertan zara aditua? Logoa. Mapetan. Ez zuten asko espero, baina tiralari finak iritsi dira ondarrotik, Josu Iban, 163 puntu. Aritz Joseba, 207. Josu eta Iban, gaur, badaukagu chill out gela bat. Bai, noski. Eta gure... Orainik ez duzu ezagutzen, noski. Ez duzu ezagutzen, orduan gure lehiakidek bertan ikusten dute finalak, etorre gauzedanak. Josu, Iban estrenatu ingo zuie gaur. Finalik ez, baina ze moduz, Josu Iban? Ondo. Ondo, aldazgoran ibili gara gaur, programa zuen. Bai, atzetik, bai. Bai, eurrenguen berriro zide bat. Hau pazuek. Oikote! Gero arte! Gaur heldu! Aritz eta Joseba! Platoan leku hartu eta arrezkero ez da besterik entzuten hemen. Ru! Txalo bero bat da hori! Sasoia! Publiko onarrutik, lehiakideak ere bai. Energisi eta... Bai, ez da, segulakoa. Tiralari trebeak benetan, bestek bi komodin zituzten, besteak beste, eta alere aurre eginda, 207 puntu lortu dituzue, 207 euro beraz. Claro. Hori da, orain egin digu logikarik eta hori ez da, 207 euro ja zuenak dira. Afari baterako edo ez dago? Eunkaina. Eunkaina, behira, bakoitzak bere inbertsio zera ditu. Askoz kaina gehiago nahi izan ezkero, zakuan jokoan, 3.964 euro! Kaina! Momentu bikaina izaten da finaleko Emiluzen zalantza barik, gertakari ilunago, mingotxago, saminago, mingarriago batekin joango gara. Euskal Herria bereziki gogor astindu zuena. Espainiako Gerra Zibila, 1926 urteko uztailaren 17an hasi, 1929ko apirilaren batean amaitu zen. Gaur, eremuak, Aritz, Joseba, hauek izango dira. Gerra aurretik, Gerra Zibilean eta Gerra ondoren. Gertakari batzuk, aipatuko dizkizuegu, zuek gertakari horiek
gerra aurretik gertatu ziren, gerra zibileko gertakariak diren, edo gerra ondorengoak diren asmatu beharko duzuen. 1 segundo, sortean, denpora. Hitler Hendaian noiz egon zen? Aurretik nun da? Horrez. Ertzainak noiz sortu ziren? Ertzaintza ondoren. Zeruko Argia, aldizkaria, lehen zenbakia. Gerra aurrekoa da, gerra zibilekoa da, edo ondorengoa? Lehen ikastola. Ondoren ez. Ikastola. Ondoren. Lizarrako estatutua. Gero. Ondoren. Eusko ikaskuntzaren sorrera. Estokamairu. Ondoren. Fijo. Segundu batzuk, 20. Loraldi berpizkunde ezberdinak egon dira Euskal Herrian. Aurretik. Mende hasieran, Aurretik. gerra ondoren. Igual nahi dugu aldatu ertzaintza sortu eta aurretik ipini. Ertzainak sortu aurretik. Bai. Ertzainak sortu. Aurretik da. Ia 4.000 euro. Jokoan, zemuz? Ez da gau apeargi. Batzuk bai, ez da batzuk aboleo. Nire ama historiako irakasli izan da bizi guztien da esan gora, baina bueno. Ama egongo da. Begira, jakingo ditu batzuk bai. Eusko ikaskuntzaren sorrera. Gerra aurretik jarri dugu zuzena da? 1918an hain zuzen Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako aldundiek sortu zuten euskal kultura garatzeko baliabide iraunkor gisa. Oñatin sortu zen, 100. urteurrenak ere, ospatuta. Zeruko Argia, Gerorantz Argia, aldizkaria izango zena. Zeruko Argia, gerra aurretik, lehenengo zenbakia? Osondo? 1919ko urtarrilean argitaratzen hasi, gerra zibilean etena, eta ondoren berriz egin zioten 1939an. Estokamairu. Joseba, zer? Iruro eta... ez dakit, hortik. Berpizkunde hori, gerra ondoren jarri dugu. Frankismoaren azken urteak izan ziren, zuzena da? 65 eta 72 bitartean iraun zuen kultur mugimendu abanguardista Estokamairu. Hitler Hendaian egon zen. Ez dakizuie? Ondoren. Bai, baina ondoren. Bueno, igual Hitler Hendaian izan zen Frankorekin. Gerra aurretik, zuzena da? Ondoren, gerra ondoren izan ziren Hitler eta Franco Hendaian, ertzainak sortu gerra zibilean bertan, Jaurlaritza eta sortu zen momentuan, lehen ikastola eta Lizarrako estatutua, gerra aurrekoak dira. Arit Joseba, baina zuek ere gerra pixka bat eman duzue gaur, egon daizuela, lehenbiziko saioa finalera heldu, 207 euro zuenak, eta ondarrutarra konkistatuta erabat, egon daizuela. Oso ondo, Miluze, nera berritzen gabil, treiak idezka horagarriekin gauero, zebek falta, konbite eginda, eskerrik asko!